ezkontza baten haustea. Behin, munduan asko bezala, bi neska mutil zuen. Eta badakizue, erromerian gora, erromerian bera, azkenean gustatu eta ezkontzea erabaki zuten. Ezkondu ziren, eta joan ziren bilak, basarrira, bizitzea, eta antxe, lasai, bakizue, lasai. Lasai, baina rutina ere, badakizue zerren rutina. Da, sagarra bezala, kanpotik ederra, baina arra, barrutik nik, eta alaxe beraien bizimodua, nik, sieran, ondo, lastana, hauek zure kaltzontzeiak izango dira, ez da? Barkatu maitea, ez nez konturatu jasoko itxut, eta denbora aurrera zikoan, mesedez, zure kaltzontzioa jaso zain dituzun, mendik botata beti, eta, kontratu, barkatu, jasoko itxut, denbora aurrera zikoan, eta, begira, ea ondo azaltzen dizudan. Berriro, zure kaltzontzio zikinak, hemen, lurrean botata topatzen baitut, jata, hor balkoia jarriko jo, hori ez da, eta zure gauzak hemendik, eta diskusia, azkenean konturatu ziren gara. Tontakilak, ez da? Baina egunero horrela ibili beharra, konturatu ziren, igual ez zutela asmatu ezkontzearekin. Eta hau bezala okerrera joan baino, banatzea. Baina zer egin banatzeko? Apaizari galetuko jogu. Berak elkartuko gaitu, berak jakingo du nola banatu, ez da? Joan ziren apaizaren gana. Eta, noski, elkartzeko bezala, badago banatzeko zeremonia bat. Bai, zuek etorri, igandean, meza nagusiaren ostean, eta mentxingo dugu banaketa zeremonia. Primeran, talaxi igandea llegatu, Bixen Arramazteak dotore jantzileak, ontziren Elizara. Elizatarian, kanpoan, prest zeremonia. Eta zen apaiza, monagiluakin, eta dena prest, librua, isopua, eta prest haute belaunikatu, eta hasi zen latin ustean, gari bat amazela, eta tal, eta hau eta bestea, eta isopua busti, eta baten buruan dimbi, eta beste buruan damba, eta busti, eta baten buruan dimbi, eta banda, eta dimbi, eta damba, eta dimbi, eta isopua dena aboiatua, eta ding-dang, eta handi denbora puska batea, zen Arramazte gazteak, noiz amaitzen da banatze zeremonia? Ara? Zuek esan zenuten, ezkondutakoan, elkarrekin egongo zinetela, bietako bat hil arte. Eta bietako bat hil arte, hementxe jarraituko dugu. Eta gazteak altxatu ziren, eta ondo moldatu bat ziren, ongi biziko ziren. Eta ongi bizi izan bat ziren, ongi hilko ziren.